Arriola komunitate bat da, orain dela 4-5 urte hasitako prozesu baten ondorioz sortutako komunitate bat. Gaur egungo krisi energetikoai pixkat alternatiba lokal bat, tokiko alternatiba bat eman nahi zitzaion, eta hola sortu zen Arriola, jendea energiaren alor horretan ahalduntzeko eta tokiko energia berriztagarri proiektua bultzatzeko. Momentu honetan, 175 gora bazkide Arriolan, asamblea bidez funtzionatzen dugun kooperatiba gea, eta gaur egunen dauzkegu instalazioetako 125 erabiltzailetik gora dauzkegu izen eman. Momentu honetan, 3 instalazio ditugu da eguzki plakena, autokonsumorako eguzki plaken instalazio bat, Aizarnan, Arruabeian eta gero beste bat Zestoa eta Iraetan. Aizarnakoa aurreko urte bukaeran martxan hasi zen, Arruabekoa ere bai orain dela gutxi martxan hasi berri dago, eta Zestokoa instalazio egin dagoen arren oraindik prozesua abian dago. Orduan edozein herritarrek parte hartu nahiko balu, ongi etorri izango da gure proiektuekin batitera, eta esan 3 instalazio hauekin herria edo Zestoako herriguneaz gain auzoak eta ere bai, barne sartzen diala eta edonork aukera izango lukela gurekin parte hartzeko. Orduan, oraindik garaiz zaudete eta izen eman nahi badezue edo gure proiektuan parte izan nahi badezue, animatu. Proiektu honetan erabiltzaile izango dienak aukera izango du, beraien elektrizitate fakturan zati bat zuzenean autokonsumitzeko. Orduan, horrekin bermatuko dugu energia konsumitzen dena erabat berria izango dela, tokikoa izango dela, gaina komunitatean sortutako. Aurrea begira, gure hurrengo helburua izango litzake esandako 3 instalazio horiek martxan jartzea eta Arriola nolabait egonkortzea, 3 instalazio horiek martxan egon da gure hasierako helburu horri erantzuna emateko, eta etzan horretan bakarrik bukauko, baizik eta jarraitu nahiko genuke ere bai, herritarrak alduntzen eta gaian inguruan hitzaldiak edo hausnarketa zirkulo batzuk edo beste zenbait gauza egiten. Baita ere hori, proiektuak aurrera ateratzeko eskerrak eman erabiltzaile guztiei, beraien ekarpenak beharrezkoa direlako gaur egunen instalazio hauek aurrera ateratzeko. Baita ere, dagoen lantaldeari, proiektu hauetan borondate honez lanean urte batzuk badituztelako lantalde honetan. Eta baita ere, animatu etorkizunen, bazkide gehiago eta erabiltzaile gehiago izateko, Arriolan proiektua sendotzen lagunduko duelako. Arrubetiken esan berde posposi nahola, orokorrin posposi gaudela, ja lehengo aztetiken plakak eta ja martxan daudela, eta alde batetik posposi gaude fakturatan da antzematen hasiko alako, baina batziz bat, ni behintze pertsonalki posposi nahoz, planteamendu hauek azkenien herritarretatik ertendako planteamendu bada, komunitate ikuspuntu batetiken. Komunitate energetikoa baita deitura bera ere, komunitate logika iruditzen zait funtsezkoa gaurko gure munduan. Eta komunitatea baita ere, denok gaudelako arlo guztietan etekin pribatua, gutxi batzuen etekina bilatzen duten enpresa handien menpean, mundu mailan, Eta bai lokalki eta bai globalki ezinbestekoa iruditzen zaidalako bestelako ekimenak bultzatzea. Aizarnan plakak azaroa bukaeratik daude martxan, eta neguan eragina handiei ez bada ere, martxotikan aurrera diferentzia majuan abaritu dugu ekoizpen aldetikan. Neguan egunak ilunagoak dira, motxagoak dira, eta orduan ez dute hainbeste ematen,
baina martxotikan aurrera eta pentsatzen dut urrira arte nabarituko deula eta nabaritzen ari gara. Gure kasuan guk dana elektrikoa daukagu etxian, orduan garrantzia handia daka energia ekoizpena argindarratik, eta aprobetxatzeko egunez plakek ematen duten argindarra guk aldaketa egin dugu gure kontratuan eta jarri dugu prezio finko bat egun osorako eta saiatzen gea ahalik eta kontsumo handiena argia dagoen orduetan egiten. Eta kontutan hartzen plakek noiz generatzen duten energia gehiago, izaten dela eguerdian, 12:00 o 11:30 bostak arte adibidez, hor kurba bat iten du goraka, eta orduan horre ematen du gehiena. Orduan, gure ohiturak aldatu ditugu aprobetxatzeko, da ohitura aldaketa, aprobetxatzeko ordu horiek eta generatzen duen energia. Eta bai nabaritzen da fakturan, nabaritzen da kontsumoa, autokontsumoak asko jaisten duela. Sinesten dut ikuspegi ekologiko integral bat ez baldin bada gure mundu hau ez dela bideragarria, ez dela jasangarria inondik, eta Aizarnan ere denok ikuspegi horretara aldatuko bagina eta jokabide horretara aldatuko bagina eta zestoan berdin eta harago pixkanaka zabalduko balitz logika hau, ez dakit, denok hobeto biziko gineakela. Berriz frogauta gelditzea, zerbait amesten dani, sinisten danien, eta norbanako bezala individualki arazo potoluei behitu berrien, da ezintasun hortati behitu berrien, norbanako bakoitzen ondarrale horrek dana juntauta ze tontorrite ben ikusita, eta dana batea modu kolektibo baten pentsauta nola gauzak aurre harteteien, ez? Eta pozik gaude, oso ekintza interesgarria iruditzen zaigu, herri mailan, interesgarria da bizilagunei eman zaien aukera, eta zorionak hor lanean ibili diren guztiei lan handia egin dute, eta danon onurarako izango da. Poza handi bat emateit, energien ikuspuntutik indan lan hori dana, arruen bertan beste hainbat lan indin bezala beti gure txikitasun hortatik, eta demostratzea bat einezkeo txikitasun hortan handi gehala. Zorionak eman izkien neure baitan eta zorionak ematen dizkiet orain, hori hemen Aizarnan ere hori sortzeko asmoa izan zutenei eta hori sustatzen eta bideratzen ahalegindu diren guztiei, ezta. Olako proiektu txikilek bat bestikin juntatzen dijuzten bezala, proiektu oso handi bat atalaikela. Eta nik uste hori sinistu berdala eta hori sinistuta segi berdala lanien.